zonaldean bizi eta lan egin nahi dugulako gabiltza lanean. Eta bere garaian, hartu zen ja autua elkarlanean lan egiteko, amankomunean lan egiteko, bai eragile sozialak, sindikalak, enpresarien elkarteak, talde politiko anitzak, eta hori da hemendik aurrera eramango dugun bandera, ez? Iruñara ere joaten garenean elkarrekin joatea eta helburu lehen aipatutako helburuarekin, ez? Sakanan bizi eta lan egin nahi dugula aldarrikatzea, proiektuak aurkeztea eta eskatzea laguntza behar dugula.